Irurak 10 gutxi. Errepidera egin behar dugu. Bosgarret azkenetan. Van Aert is the one struggling. Pogacar's trying to respond, and Mathieu Van der Poel is having one. Ataca Vingegaard y no responde. Jumbo Visma da, talderik garailena, 22 garaipen dituzte eta gaur etapa eta sailkapen nagusiarekin. Zerlauraino. Hasta Nairo Quintana, nuestro nacional, la leyenda. Kaixo guztio eta ongi etorri Tropelaren 578. podcast honetara, 2024ko lehen itzuli handiaren inguruan hitzen beharrean. Baikara gaurko honetan, dakizuen moduan, larun batean abiatuko da Italiako giroa, egun gutxi barru beraz, ze gaur asteartea dugu, apirilean azkeneko eguna, apirilean 30, eta, bikoterik garrantzitsuna hemen gara, Lander eta biok, podcast honi aurre egiteko, Gabon Lander. Nioen moduan ez, aurtengoan berriro ere giroa, lehen itzuli handia Lander, benetan puntua ematen dituen lehiaketa, hiru aste luze, edo zer gerta daiteke, eroriko eta bar, eta lehen lehiaketa serio esan genezak ez? Bai. Egiz emate puntu dian amaiera, baina hemen kakainez gero akabo. Bueno, ez ezagun kaka egin ez, Dumoulin bezala, edo bai. Egin eta azkar bizikletara igo eta segi ez? Bueno, hor kontua da, nik uste badagoela hautagai bat klarua dana ez, baina hortik aurrea betikoa. Hortik aurrea puntu asko da jokoan. Azkenan Pogacar da bat, eta ez egin zenbat behar ditugu, baina 23 okerrez baldin manez. 23. 22. Puntutxoak. Bai, puntutxoak. Eta bueno, Pogacar egin zerbait gertatzen balien bada, arazoa, baina, nik uste denok ditugula Pogacar salbu eta batek esan gura horrek ez Pogacar hartuko dut, hartuko dut nor. Nortzuk. Nik uste gironek ez dagoela parte hartze oso polita, eta giroari gertatzen zaio, Bere kokapenagatik, turra bainoen demoraldi hasieran, bauka giroak ez dago harri hori, kondena moduko hori, ez? Eta azkenean, nik uste, horrein duz, ez? Lortzen dutela parte hartzea pixkat egotzea, kasu honetan Pogacarrekin, beste kasu batzuta Madizerakin, Chris Froome edo... Bai da. Eben Nepul ez, baita urte baten etzan orden dizutela baita. Horan, lehenaiziko taldea osatzera orduan euki genituen eztabaidak, zer genuen buruz-buruko bat egin, beti bezala, ez? Pogacar aukeratzea asko zeitzeko, baina aukera bakarra zen jartzea Pogacar edo bi aukeratu, ez? Zena Pogacar edo Geraint Thomas eta Beno Konor. Estela, ez egon eztabaidarik. Zalantzea, Orduan, eskerra gero, favoritoen bigarren taldea, ondaitekela, ez? Lehiatua eta dilema handixeagoa, naiz ikusten den, hain parte hartzea polita ez denez, ez dagoela ere kandidato ere, ez? Bigarren taldean dauzkagu 8 aukeratzeko eta 3, lau daude handi batekin da 3 aukeratzeko, ez? Horren egongo gea, baten salto horretan, ez? Edo Aresman edo Bardet, edo Tiberi edo Bardet, edo Aresman edo Willebrus edo. Horren egongo gea, baina, oroar, neko girela parekoak egin ditugu. Orduan, bai egia da hor, bat edo beste aukeratu, batek egiten bali modu, hor hasiko dela lizentziak egotan, ez? Claro, egia da, bigarrenak puntu asko notu ditula. Orduan, claro, tokatuko zaio, Bardet, Tiberi, Willebrooksi, kirton puntu pila egitea. Bai. Hor, materian sartu horretik Lander, esan da bezala, larun batean abiatuko dela, 20 etapa izango dela, hori moduan, eta hortengo, bi bakargako erlojupeko izango direla, 7. etapa lehena, eta horrengoa
14. etapan, ez nao ziur zenbateko luzera duten, hemen nabil begira, baina, bueno, begiratuko dute. 28 aurrerago, eta berez, esan genezake etapari menditsuenak, ze bost, antolakuntzaren arabera bost lirateke menditsuenak, mailarik altukoenak, azken aste horretan, ez? Erromara iritsi aurreko aste horretan bilatuko lirateke, eta, bueno, ez antolakuntzaren idea izango litzateke, ez, erlojopekoiek aurretik utzi, eta, bueno, ikuskizuna mendate eman, ez? Horrela izango dela dirudien, Lander. Bai, bueno, Giroaren eskema neko klasikoa ere, ez? Azkeneko astean pilatzea mendiko etapak, neko... Baina, nik ikusten duena da, bigarren etapa bukatzen dela mendatean, eta horrek dakarren arriskua da, Pogačarren bigarren etapan jantzea Maglia Rosa, da pasatza, Giro guztia Maglia Rosa egin. Horan, ez dago ez da ere, nahizu, Juan Pelope bat, edo ez, zinek hartu lezake lehenago, ez, Maiote Arrosa, ez da gira, adibidez prologo batekin, ez? Jartzen bazun prologo bat, eta azkeneko, talena biziko 6-8 etapak, olako, gainean bukatzen den etapari gabe, bueno, behintzat, baten hartu ezake Maglia Rosa, ez? Eta egun batzuk pasa Maglia Rosakin, eta hor daude puntuak, ez? Baina, kasu honetan, bigarren etapa maldan bukatzen denez, ez zait iruditzen inorke Pogačar garitu ezagen, ez? Orduan, zergatik ez pentsatu Pogačarek hartu gola Maglia Rosa eta pasagula Giro guztian Maglia Rosa gantzita. Bai, izan diteke, esan duguna ez, aldeak aurrengo taldearekiko handia direlako ez. Gogoratu, Vingegaarden berri handirik ez dugula, Euskal Herriko itzuliaren erorketaren ostean, zaila ikusten dugu turrare begirare ez, Lander, izango denik ere, guztiz deskartatuta, eta ikusiko dugu, denboraldi honetan lasterketaren batean parte hartzeko gaiari izango ote den. Gero, adiez du banat eta beneko inabizik eta gainean daude, baina egarri, ez egiz magatzen zailan, ordean. Dilemoaren turreako agian bai ez dala, baina... Bueno, gehi espekulazioa ez, Lander? Turreako bai, baina zertako, ez? Baina. Ze, klaro, baina magatu Pogačar bat parean nahiz eta girotik etorri, ez da nimazau de euneko egun, ez da, gero... Nari guztet bi emake baduzkala beste batzuk, ez, lehiatzeko sekapen orokorra, zean, turrean, Jorgenson bat, edo ez, tur oso polita egiteko moduan daudelako, ez. Bueno, Bisman denak ez da biltza berdin, adibidez, Winebrooks, bauten ez da asko ibili. Edo Laporte, bera, ez da ibili, edo, baude batzuk. Ez da itirutzen gaina Bisma aurten, momentu batean bai, egontzan, abetiko nagusitasuna erakusten, baina azkeneko adibidez ez Paris-Nizan juntzan, ez lider juntzan karreran, zian aurrean ibili. Bueno, Maria Bosek irazela, ez emakumezkoetan gaur, Espainiako bueltan. Sakapen orokorra terrek bat gara mangoen, ustez. Badaki longoen aldeko apustu egin dutzula, guziko du bolerin zertan azten den. Hor galbaia izan daiteke, Lander, argi beraz. Bueno, ez, pentsatzen, ja longo, dara mazala logoi puntu. Bueno, baina, bukaeran puntu asko dira, Lander, ondik hasi besterik ez. Baina, nik uste, ez da, longokin oso atzean egin darik gure, ez zetilutzen aldean dirik egunerik boletin talogoren artean. Ez zetilutzen dilema handia zegoen izen zuertan, longo zongi da bilo, bueno, bigarri temalin badu, hortxe guratuko dute. Iterako Giroa, Lander, aipatzen genuen moduan, esan dakoa, larun batean ekingo diotela lehen etapa, bueno, ez, gora beratzu, ez? Baina estresantea izan daiteken horrekin, gogoratu ordubiak bosgutxia bitarten dugula, finila presta izateko garaia, gaur asteartea dugula, taldeak berai zortzikoak ematen ari direla, eta taldeen aurkezpena, ostegunean izango dela, gauko, zortziterdietan okera espaldima naiz, eta aurkezpena ETB-ek emango du, lasterketa emango den moduan. Orain arte bezala, ETB nere jarraitzeko aukera izango du, euskaraz, ez?
itzuli handi hau eta euskeraz. Eta hori izan da Lander, ez da zerbait gehiago aipatu beharko genukeen, nik akaso kinelari errepasoa ematen hasiko nintzateke. Baina ni lehenengo etapan ikusten duena da, berez sprinterrentzako etapa beharko luke, baina mugatik gertu bigarren mailako mendate bat dago, eta ez zait iruditzen sprinter guztiak gehiagatuko dian, ikagaian batzuk bai, Laport, Jonathan Milan, behar bada Olafkoi, ez dakit. Baina iruditzen zaite izangoela sprinter gutxi batzuen artekoa, eta sprinterrak aukeratzeko orduan, izan daitekeela ez, faktore bat zein aukeratu, lehen biziko gunan bintzat, sprinter arraro bat, ez? Sprinter berezi bat, edo ezberdin bat izan dezakegu male arradekin. Bai, zelantzea, Eta nik uste Merlier aukera oso nadala, zen momentuko sprinterra da, ez? Philips egin batera, eta gainera, beritzen zaite quick stepek ez dela faiatzen, ez? Olako apostuekin. Baina, eta lehen egiziko taldeari dagokionez, nik uste bilen badala, Pogačarekin batera nor aukeratzen dugun, ez? Eta, barkatu Lander, hor ditu, berez, horrengoz, 3 aukeratuena, Pogačar, Tomas da O'Connor, pentsatu nahi du gehienek Pogačar hartu dutela, eta O'Connor eta Tomasen artean dagoela balantza, eta gutxiago, Daniel Felipe Martinez eta Carusoren aldeko apustu hori ez. Egia Caruso, Bahraineko lidera izanik ere, zer gutxi erakutsi duela, denboraldi honetan. Daniel Felipe Martinez ikusi dugu, ez? Eta borak ere baduela, ez dakit, gora bera, ez? Badirudi ondo abiltzala batzuetan da besatzen ez da abiltzain ondo, ez dakit, Shagmar bazirudien berpiztu zela, baina gero bapatean ez. Ez Daniel Felipe ikusi genuen, okeraz palimena ez Algarben zen, ez? Benepulekin borroka horretan, ez? Ez dakit, orokorrean ikuste jendeak, garbi duela Pogačar nahi patu dugu, ez? Eta osatu dugula boskote horretan, jakin da, ez dakit, berde bat izango dela, seguraski. Baina, Geraint Thomas gehiagia azaldu gabe ere, garaipenez jositako Britainiara dugula, eta O'Connorrek ere, esan behar dugu, ez, Decathlon taldeare txukunda bilela, ez, aipatu dugu lehen lider taldea, ez, bikain da bilela orokorrean, nik Decathlonek ere egin duen Romandiako turra ere, azpimarratuko nuke, eta goruntza doazenaren, ez, sentsazio daukat, beraz, logikoa ikusten ez, jendearen apustu hori, irukote horrekin, ez, eta maila baxoa lagata Daniel Felipe eta Caruso. Nahi iruditzen zait Daniel Felipe Martinez dela oso txerendura irregularra, eta beraz, ez dala fiatzekoa, baina beraldi beran beldurra nahi duguna, ez? Bai. Lehen etapa horretan hor aurrera izan daiteke, zalantzari gabe. Gero gaina Felipe Martinez ondo modatzen da erlojaren kontra. Hori da. Gaina punch polita dauka. Horrean, bigarren etapa horretarako adibidez, izan daiteke hautagai bat. Pogačarri, iristen balin badia, 6 zortzi lagun, esprintari da. Felipe Martinez. Felipe Martinezek aurten ez dakit zen irabazi zion, esprintean ez dakit Pogačarri bingegarria egin behar zion esprintean olako muño batian, bukatzen zela, Pogačar ez da guatzen. Ebenepuletzan, ez dakit. Ebenepul zan agia. Ez zan Portugalen, ez? Baina ja etapa hortan erakutsi zuen, ez? Ez balin badaola oso mendate handia, gizonkote handia da, indarra daukana, balin mailako mendate txile batean, aiatzen balin bada, goraino, izan daiteke arriskutsua, ez? Nik ez dakit, nik horrentxe bertan dauzkate Pogačar eta Tomas. Tomas, oen radio urte turra preparatu zuen, irugarren entzun, ia ez dio preparatu zuen, bigarren entzun, hain da tipo fidagarria, arraro... Erortzen espada. Erorikoak ere batzutan, ez? Iruditzen zela, kirol aldetik eta oso fidagarria dela, eta oso lertzekoa da, ez? Eta aldi berean, Ben O'Connor
Beneko horrein dela 2 urte turra disputatza juntzan, eta kistorkak egin. Orain dela 3 izan zen, ez? Intzula laugarren, Bai, izan daiteke. eta doan, ja bazet horren ja, ez? Eta Bai. gai bat bezala, eta egia da, Decathlon dabiela, inoiz, ibili ez den bezala, eta beneko hor, oso menbideala, oso regularra izan dela, baina, bueno, hiru asteko lasterketetan, bueno, erakutsi du, ez? Versioak ba, ez dakit, gainatu diezaiokela, eta ez dela erabatzi bertzekoa, ez? Horren, Benoko Honor eta David Felipe Martinez dauzkaten ezagureak antzekoa diala. Ez, ba, ez bat ez beste fidatzekoak, eta gaina bia daudela, ondo da bien talde batean, orduan, bien artean, eta hor bai, egon daiteke, ez? Baten batek ateratzen baldin badu bere alderdi irregular hori, hor egon daiteke aldea puntuetan. Orduan, claro, baina egin Tomas izan daiteke neutroa, ez? Baiatuko, baina egin Tomas. Bai. Gero ez da gauza da, pues, arriskatu nahi izatea, zer lofaren kontra ondo biliko da, David Felipe Martinez, Beneko Honorrez bezala. Atere, lofaren kontra. Eta Tomas ondo biliko da, orokorren, ez? Normalen Tomas ondo biliko da. Hortan, Felipe alde Lander, aipatuko nuke, zenik ez neukan radarrean, eta gainera Gironetan izango, eta gainera beste multzan dago, Florian Lipovitz. Bai. Kasik Blasofen aurretik amaitu duena, ez? Eta Lea Estoni hili dena. Baina ez nuen ezagutze, eta eragurtze jardun dut Lander, eta badirudez, biatleta zen, aurrez. Bai, eta lesio baten ondoren, erakizuen txirrindularitzara, ez? Zuentzea bere kirol mundua. Boran dirudienez, zuen beraitaren bitartez loturaren bat edo, eta, maizula proba bat edo egin, eta ikusten duten, mutilak badatu polita dituela, eta iaz, okeraz baldin hasi zen, Boran, eta, ikusten zuen, bigarrengo denboraldian, eta dagoeneko, ostras, ez dakit ez, igual Romandiako turra zerbait, ez, excepzionala ez dakit izan da, baina maila honetan baldin badator Girora, ez dakit ez, iruditzait Daniel Felipe gregario bikaina duela, edo horri izan daitekeen beste txirrindulari bat, ez? Gerantziz. Hori, zer, laguntzeko, Lipovitzi laguntzera Daniel Felipe, hori bi buru hori nioen, Lander? Pena da, Romandia baino lehen genuela kinela, eta jarri genuen azken taldean. Bai. Ez dut uste, erruduna ganek, Romandia baino lehen inor etzion ez zer ikusi. Ez. Bueno, eta B bat ez dago, Lander, B bat ez dagoela, beste multzuan, Beste segitzen txirrindularitza, eta jendeak letarak erabiltzen ditula gira bezala, eta, B batekin zen da B batekin segitzen du, ez? Guzet azkeneko gunetan bihurtuko dela. Behar bada bai. Eta gero, gainera gure podcastaren zabalkundea endolako. Gusita, ez? Bai. Ez da, Lander, beste hizkuntzetara ere itzultzen omen dute podcasta. Bai, jendea, ze esango duguna hor dutela, bai. Aditu guztiek, munduko aditu eta kazetari guztiek entzuten omen dute. Lipovitzen alde esan behar da, nola juntzan azkeneko larun metroko rush hori karapazara batzeko dintzuna. Bai, ikaragarria. Izun Kalor Rodríguez, hiltzatuta, pala jotabek atzetik. Beldurra behabil, tipoa. Bai. Gaina, bora bera taldean dago, horren euskalo. Bai, zalantzea, bai. Bueno, urrengo gutzan Lander, aipatu, Ineoseko, ez, Tomasen taldeki Arensman, pentsatzen genuen, ez, Romandian zerbait egingo zuela, baina azken ez da hala izan, barde dugu, haure Decathlon eta oso txukun esan genezak ez, ibili dela, Ardenetan, Dunbar, baratu? Bai ez? Nuntzan ba? Bardetek bigarren ez zuen, bigarren no. Bai, Pogačar ratzetik. Zago Decathlon,
Barkatu, DSM, Josus, bai, barkatu, DSM, bai. DSM, Barkatu. iztimido, da? Ez. Eh, DSM, hori. bai, DSM ez da, da, Team DSM Fimenic post NL. Ba, ongi dago aipatzea, ze Aresmani buruz, niagaten iritzia da, DSM taldean zegoenean ibilizala, bere prima edo esaten, orain esaten, gaztek esaten den bezala ikizula DSM-en, eta Ineosera joan ez geroztik ez duela DSM-en zegoen bai eman, ia ez egin zigarro zazpiar egin zuen, txukun, ibilizan, baina iruditzen zait, azkeneko urtetan. Gehi espero zela ez. Bai, egiten txindulari bada, Romanian ikusi da, azkeneko. Ez dela ere, ez dela kriston lan egin duen tipo bat, eta ez, sepur bezala da, bueno, ez, azkeneko kilometra baino lehen indarri gabe gatu dala, ez da bil. Ez da bil, eta giroan nintzen ez dela hiliko, eta balin badabil, hiliko dala, bueno, pankarteo utxean, ez, eta hori gola, babigarren, amairugarren, behatzigarren, eta puntu aldetik ez dala aukera ditu. Errojaren kontra badabil, baina iruditzen zaiten izena badaukala eta proiekzioa, eta badaukala ez, promesa eternal baten xarmari, bai ez dakit, momentotan mutila. Nik duela gutxi da, Romanian bai hartu nuen, piston, holako handi bat zaukar, eta jarri duen bat entzun, bai nik uste talde honetan badela oso ona daude, adibidez Juan López dago be batekin, eta Alpetako turrean beldurgarri ibili da, Giro batean lider izan zen, gora ezagun. Ba, ikusi izan, mutil limitatua zala, ia ez ere, ikusi izan ez dela izar bat, baina, bueno, gazte xamarra da, eta txigundolaik pausak ematen dituzte horreaka. Ari espeziatzen ez, Juan López bezalako txigindola, izkuten dira pausak ematen gutxinaka, ez? Hogeita bat urtekin sekuelako erakustaiak egin gabe, ez? Gutxinaka, gauzak erakusten, da gehoz tabeto, bueno, gure peio Bilbao bezala, ez? Horren, ja, 33 urterekin, gizon formako gana, ez? Eta nahi oso fidagarri ditu, asko zen fidagarriagoa Aresman Maion, eta gainera Lidetrek ongi dabil, Lidetreken referentzia bea da. Horan iruditzen zeta asko zen aukera interesgarriago. Incluso Dunbar pixkat Aresman bezala ikusten, iaz Dunbar azkeneko gunera arte, azkeneko aste arte, oso ondo ibili izan, azkeneko astean berak entzun. Eta, bueno, jaiko dabil, jaiko ez da ere puntako taldea, baina niritzen zaite Dunbar badala, txindari serio bat, Ineosen baino beto dabil. Hori interesgarria. Nik uste horrek onak esatu ditula mutilari buruz. Talde kaskarrago batea joan da, baina askatasun gehiago duka eta hobeto dabil. Hori dela interesgarria Aresman. Eta, bueno, gero Tiberi, ez? Txakurra historia. Ekatiltzailea. Nik uste Kingston klase daukela mutil horrek, eta giroan, nik uste giroan, zesan dut, Felipe Martínez ez bakatu. Zijoan, nik uste nun, Poels egin batea jongo zala lider, ez? Baremeko lider, Poels ez dijo azkenean, diba? Ez. Caruso da bea izango da liderrak, ez? Pentsatzez? Carusoak egin bat, historiko da batik, ez? Zete partekatu. Partekatu. Ez dela etikoa behar duena ere, ez dela etikoa eta horrean, ez dela lider bat. Ez Caruso asko jotait ez dake laugarren, bosgarren, Orduan, uste Tiberi oso aukera hona dela, eta gero dago Ude Brooks, bueno, Inkognita, ez? Inkognita da. Nik uste egin ezakela giro oso hona, Ude Brooks ez baino... Inkognita. Nola seguru muti honetaz momentu enten, ez? Utz bere hartzia hobi izango, ez? Israel oso gira, baina butz azkeneko urtetan... Bueno, iaz giroan txuko libiloan, Etapa bat irazten balin badu nik uste. Bueno, eta esakapen nagusien horri zaiteka, Bai? Miste deskartatzen, Lutsenko ez batuko, ez? Lutsenko ez.
Ni, Lutsenko, bueno, ez dakit. Norbait zioen, ez, falta botatzen zula, Kirina hartzeko, baina nik uste Lutsenko, akaso ikagaren goitu, baina ez zait iruditzen, hori zaineteke nik, ez zait iruditzen. Bare, txirindulari bat, normala, azkenean, tipuak ikarrean bat irabazi da urten, gero Romandian ez bezerrein, bueno, ez dakit. Auskalo, inezak gero poli bat, de repente. Tipuan maila daka, dela urte parean irurte, turra nama. Bai. Neo eta Conor eta Iglesian turra hartan. Bai. Eta horren azkeneko urte hona. Ez begiran Emilian Lander utz iaz ez turrean, etapa garepena turrean lortuta. Ez zaizat buruan nuen giro antzala, baina ez. Ba, turrean gero etu nahi, etapatxo bat, eta gero jazen. Hori da, sakapen hausen. Gero gira da izan, oso dira gien aurten, inoiz baino beto, eta du Williamsek, ez, azke... Bai, gari. Bai. Ez, baina oso dabil, Israel oso dabil. Ni multu honetan Lander zalantzak hori, ez, sakapen hausiari behira zein beste helburu batzuk ere, ez dakit barde bat adibidez, mendiaren bila joango den, etaparen bila doan, Aresman aipatu dugu, ez dugula ikusten, Tiberi, Lopez, Dunbar, ez daitezkela sakapen hausiari begira, Uitebroek berez, ezan ditekena, horrez zalantzak, ez? Badin bada etapa eizean ibiliko den baten bat, badakigu puntu gehiago ez dela mango, ez? Badala multzoa bat, sakapen hausiai begira ibiliko den bat aukeratzeko, ez? Ike dependitzen duz, azkenean, balin badakazu bigarren etapa, Pogačar lider, eta giroan ailegatzen balin badia, 6 esaldi, eta balin badakazu Butz bat, edo Lutsenko bat, iesalditan sartzen dana, eman dizazkizu puntu batzu. Baina, baino gehiotan, ez, puntuatu hor, esanet, bukaran hainbeste puntu izanik, zalantza hori, ez, azkenean bai, bi etapa irazten betu bai, noski, baina, ez da etapa eizean ibiliko denak, baino gehiago lortuko du, edo posto lortuko ditu, hor zalantza, ez. Hain parte hartze eskasa daukan itzuli handi batean, normala dela jende guztia jutea saikapen nagusia egitea, hori da, tozen dela. Ez bardet saikapen erokora egitea jugu da. Ez que gaitzen main badagoz barren dugu. Bai. Bada igual digarren dugu. Oso jende gutxi dago, ona. Orduan, prinsipio bentsat, bardet jugu dela, podiuma dena betxarekin. Eta gero beste faktoretak kontuan hartzeko Lander, gazte honenarena, ez? Ze, okorez polima naiz, aurtengoan Pogačarria ez da izango gazte honenaren, ez, lehian, eta horrek, labait zabaltzen du, ez? Gazte honenaren... Wille Brooks eta Tiberi, hori hortan. Hoi da, horrati diot. Kontuan hartzeko, akaso. Edolearekin. Eta? Berto? Edolearekin. Ja. Tropelako jendea azkarra da. Egiten dutena ez? Prestatzen dutena ez horren beste, baina ez. Igotzaileak Lander, horrengo multzoan, 3 aukeratu behar. Bowman, Carthy, Fortunato, Hirt, Paret Pantre, ona eta txarra, edo biak, edo ez dakit. Potzo ego, goratu ez, Bardienik espreski fitxatu duela ez, giroan izateko. Quintana bat ere hemen izango dugula, esan genezake Galdeburu, galdera ikurra jartzen dut. Eine Rubio hemen dugu, Tudorrera Joanik hemen dugu, Attila Walter, Buixdego Groekin batera, supotzen da, Bisma taldean izango dena, eta Van Sevenant. Bai. Eta jende zalantza asko ez da Lander, ikusten dugu ez, Aurelien Paret Pantre eta Eine Rubio abatez, 3 aukeratu behar dira, eta bestiak ez hor da biltza, dantzan, ez? Oia, polita. Hautezkuntako eserlekoa bezala, ez, dantzan, ez? Bertako, hau da, polita. Hori da. Orduan, bioi bat eta beste bat, ez dakit. Hirugarren itxunak behatu, berda? Ez dakazu referentziarik. Hori da. Van Sevenantek zingo du. Van Sevenantek demoraldi polita darama, Van Sevenantek dauzkago 24 urte. Eta askotan gauza ikaztuiten dira. Van Sevenante hasi zan hankatxo erakusten 20 urtekin.
eta progresio bat darama. Oso urte polita darama, imaginante. Eta, bueno, gero, hiru asteko karrera bat ez da klasika bat. Ez? Belgiarrak azkenean klasiko eta moldatzen diandu, ez? Zertara dator, tipo hau. Eta, bueno, igotzen dituguna da, Bueno, azkar behiratzen abil, ez? Kontua da, iaz ez zula itzuli handirik egin, eta hoen 2 urte giroan izan zela, eta 30 amaitu zuela. Bueno, zerbait. Zerbait. Eta gero, adibidez, Domenico Pozzo Vivo, ez dut esango dara jeren toma bezala, baina Domenico Pozzo Vivo giro nengo du. Pozzo Vivo, Puntutxoak. puntutxoak. Puntutxoak du. Puntutxoak. Giro nengo du. Ni gainek gehiago esango nuke, Lander, Karzi baino lehenago hartuko niake, edo Boma baino lehenago. Bere zahartzaroan, ez? Zenbat urte, 38, zenbat ditu dagoeneko. Olako zerbait, ez? Ez da gizma ditu, baina desente. Bai. Barkatu, mozen abilen, 41, Lander. 41, Nik uste dut zalantza, nire zalantza handiena, bueno, gero, netzako Fortunato, ja tipo aurrera pauso bat eman dezakena, Gertatzen dena dagoela Astanan, eta Astanan aurrera pausoa emateko, ez dakit taldea proposenaren. Astana pasatzen ari den, basamortu, latz, ez? Eta hori ikusita, baina egin zen, Fortunato gaitera, zenbat dira izun etapa giroan, konta horren talean zegoenean. Bandera bi giro. Bai, bi odir, bai, hortxe. Eta orduztik beti ukidego, beti kiniretan beti gonduaneko goian, ez du gozan dirik egin, baina giro txukunen ezagita. Zaiteke. Eta Movistarrez, Lander? Nik uste Movistarren erabiliko dela pixkat, bueno, nik uste Einer dela oso txirindulari mugatua, beste gara. Zaukiko gola egunon bat, fijo, baina, bueno, gero oso gaizki recuperatzen du, oso erregula. Eta Quintanaren papera zein izango da? Quintanaren papera zein izango da, posturua? Quintanaren papera izango da... Pasira, junda, ez? Inerren galdik gertu xamar egotea, eta ero eskapagan batean sartzea, uten bali bai 20 eskapagan, baita 7 garren, 8 garren. Ja. Nik uste azken taldean jarri izan bagenu, jendeak ere igual... B, gehienez. B, bai. Eta gero, rode, Storer eta Alter. Osa, Storer... Storer gustatzen zait... Nintzituen etapak ikusita, bueltan erazitula bi etapa. Hori zer etatu da, jo? Storerrekin kontu zondik, Tudor taldeare txukun dabil, gozotxoak egiten, eta ez zait iruditzen pasira jundanik, talde aldaketa iruditzen zentzuarekin egin duela, eta ez dindu garrituko, batez ere jakin da ez, Tudor bera sponsorretako bat dela, ez, klaseretaren sponsorretako bat, beraz. Hola. Taldea badai. Oida, eta nik uste Storerre ibiliko dela. Romaneko prologan ikusi zan. Bergo bat, inorkin karekin nortzan, tipo hori. Eta gero, lasterketa utzi zen. Eta iraundera dizun, Ez de jendeak. Gero prologoneko arral bat zan. Bueno. Eta nuntza baita, esprinera ez zuten baita ez, lasterketa zan. Beste baten zan, ez? Esprinta irazitutela, Tudorrekin, ez da izan, beste pillonekin, ez dut izan hau gogoan. Boixiarro, Bai, ez dakit. Pero Trentin dago ere, Bai. Uzetan polita gatela. Oain, zengoen Storerrek giroan, gero bat izatezen, txirindula izadala kirol bat, ez bali mazaude hor garipenaren ubera hortan burualdetik. Ba, deskonetatzeko, ez errez deskonetatzen dela, Ez que buruak balio du, zure rendimenduaren 130. Bai. Eta hola maldan bera datorren zilista mota hau oso peligroso da. Atila Baltari berdinak.
oso maila ona eman dute, eta maldan bera atoz, eta horrez, lanean Bisman, beste nitzalean, de repente, pidezak aukeran ba, ben, claro, buru aldetik eta tupagun nola dago, eske. Ez hori peligrosa, tira balter, egingo, berez, kristo motorra. Bai. Bueno, jarra ezago, Lander. Gertatu zaio baita Hiukarziri. Hiukarziri mundu guztiak esaten du. Eta Juan Magaletek esaten du ere, ez dago Impatient Festeko preparatzailea dela, burua faiatzen dela motu honi. Eta hobe batekin, eta gizto karrakin esaten ditu, baina eske hainbeste alez ikusi dugu bankak zabaltzen. Bai, zabaltzea. Bai. Txundua itza kirola raro da. Bueno, horregan multzoa, Lander, azkarren multzoa. Hemen ere zalantzak, ez? Ewan eta Jakobsen esan genezake nolabait alboratu dituela tropela zaleak, eta aldiz Koig, Merlier da Milan auspotu. Normala da, Igual eta Jakobsen bazterta normala da. Eta gero nik uste zalantza dela Koig edo Milan, ez? Tim Merlier neko zen. Bai. Gaura denok, ez? Giroan dagoen sprinterik onena alako momentu honetan, Eta gero Koig eta Milan, hostia, zaila da, Ni nago garbi, Milan esango nuke, Lander? Batez ere, bai, iaz okerzpo naiz, txiklamino irazita. Iaz ez zegoen sprinterean handirik giroan, Bueno, baina, Merlia izango da berez favorituena, baina esanet, Baina maila mantzuela, eta, uste denboraldiare polita egiten nahi dela, Eta gero, adibidez, lehenengo etapa, pasarutela bigarren mailako Milan hori da. Koig, justu ez. Pasatzen. Orduan, eta, bueno, gira gaina lasterketa zakurra da, orduan. Eta italiarra da Milan, Zagazto. Milan asko uste. Ni nego garbi, zentzutan, Bai. Azentza miratzen estadistikak eta igual dozka koizkaripen gehiago, Baina tropela garaipenen arabera eginda iraziko bagenu, ez? Baina ez da hola. Gero hor kontuan ezako baita ere dana pixka delikatua, eta dagoela dagoela por, taldean, nik ez aitu osondo zein den banaketa, zein izangoan kontua, Laport ez dauten ez errebili, Laport da, ze bikote, Koig laguntzeko, zein da ataratua, balin badia 6 etapa batek lau besteak 2, ze balin bada horrela, Koig 2 etapa horietan, ez da bilan egongo, ez da egongo da. Baina Laport dagoeneko ondo dago? Bai, eski Laport da. Ja, baina ez du ikusi. Ez du garrituko esatea azken momentuan Laport ez dijola, adibidez. Ez da, adibidez lehenengo etaparako, bigarren mailako menatori Laporteko oso. Bai, berez bai, baina niona, izan dituten gora berekin eta bar. Ze, pentsa, azkenengo lasterketa lehiatu dena, Paiz Rube. Bai. Pentsa, Ja, bueno, baina... Eta hor zelitzan, tripak eta ez dakit zer, ez dakit. Bisma da, Horratik, eta gainera Bisma dela. Eta Koig behiran amilela, azkenengo lasterketa gen bebelgen, martxoan. Zintzun? Zigarren. Milan Sanremon 14. Paez izan 2 etapa irazita eta ueko turrean beste 2. Barkatut, etapa bat. Beste 3. Almeria klasiko irazizet, otzailan. Nik uste badagoela dilema horre. Akagu Jonathan Milanen referentzia jazkoa, baina iaz. Ni gara Milan alde. Beste azkarrak, Lander. Bauhaus, Dainize, Gaviria ze pasira, ez da gaure. Germai, ez dakit, ez? Min pixkat eman dugu, ez? Bultzoz etxita. Grops, Leonardi eta Molano.
Molano eta Lonardi nik uste nahiko ez alde batea usteko modukoak, nire ustez, Gabiarekin batera. Bai. Ze uaren, bueno, bakiz eta jongo dira, ez? Bai, Calen Groves, Girmay eta Bauhaus dian nintzeko. Eta jenda deneseak, ez dakit. Bai. Tudorren, bueno, Trentinek erakutso treno hori akaso. Eta, bueno, ez da egin dezakeen esperantzan. Hone Bauhausa ez asko gustatzen. Jo, Bauhausa daukan ne ustez gauzai doairik handiena, bakarrikan duen gaitasuna muturra sartzeko. Ez, tren hori gabe, esanet. Jo, ez da, egokituko litzeke talde batean, ez? Treno egoki batekin, justait, etapa mordoa dira, ez da gai izan daitekela. Bueno, Jose daka gauza tona niretzat, eta da, jatorrela goraka bezala. Azkeneko... bai. Ona izanik, Bai. Beti ona, baina azkeneko urtean, esango duke goraka, ez? Eta, bueno, lehen esaten, baldin bat inspiratuta, gainera sprintera izanik, hor bai gaina burua funtzionatzen da, porque hor burua sartu hor, Bai. oso importantea da. Hor zure bizitza barrizkoan, zure hortzak, zure sudurra. Bai, ez. Jago zenik aldetu, ez? Bai. Motivazioak asko egiten du. Orduan, nik uste Bauhaus peligroso dela, eta horra hobe bat egin. Bai, nik uste momentuz gustatu litzatekela, eta, claro, Girmay eta Groves, Girmay ez dugula ikusi, ez? Akaso bere lehenoko maila horretan. Niretzako Girmay tapan gauza da, beti dagoela hor, azkenean. Ez? Beti. Bai, baina ez. Asko jetxi da, Hori da, Van der Poelekin izan zuen esprintura, gero, ez, Portxoa begia ikutu zion arte, zuen maila hori, ez dakit. Bueno, gero beti sartzen dela, garren, bosgarren, ez? Bai, hori bai. Ez guztiena patezki garren, Ez bai, ados. Bai, oza, zainetan duela esprinterra izaera, zalantzai gabe, ados. Gero guantiren terrenoa, talako gauzak, ez? Ez dakit. Bai, guanti, Netzako Lidl Trekek eta sodakuk estepek daukaten trenoarekin, eske beste guztiak. Hoxe sartu inbertartean, ez? Besta bestik. Bai. Bueno, espezialistak, esan dugu bi errojupeko ditugula Lander gaur aurtengo Giro honetan, Beyer, guako, beste espezialista bitako bat, segurazki ondo biliko dena. Txerni ez dakit, Fos horatu, munduko txapelduna, ez? Ebenepulek esaten zuen, Fosek idazi aldu, munduko txapelketa. Bueno, eta gana, bilagare Ineoseko, ez? Rojoaren kontrako espezialista, gana aurten ez dugula mailarik onenan ikusi akaso. Mullen, debatez eta erretzeko eritzen, Sheffield, beste Ineoseko espezialista bat, eta Tratnik, ez? Bueno, Tratniken alde, atzetik aurrera egiteko ez, Lander, jutzezet, aurten edo erakusten ari dela, o erakutsi duela, oiaz, bukaren baita ez, kompletuago, ez, zilulari kompletuago, ez, disiplina gehiago, ez, lentzen lanerako eta erlojuaren kontra zerbait, baina, orain ez, klasikoetan eta mutura sartzen ibili dela, ez da ikusita Bismarck, ez duela inolako talde buru, guzti borroek baldin bada, ez da talde buru zeharik, eta bat trenik egin ditzakela, ez izan hil daitekela, ez, egin dezakela errojoaren kontra txukun zerbait, eta bestalde, leian ibili, ez, eta leian ibili, ez dakit. Iruditzen zait, ez dela bat ere Ineosen edo Bismarcken estiloa. Guzti baldin badago bide Brooks tropelean, hauek bere ondo. Bai, listo. Arrituko liake bai, mena matea tipone, eskapadan matean edo, eskapadan da esatu ez. Markatu. Ez. Baina horrek esan edo, guiz de borroek baita, ondo hili, maila ematen izan behar dela, lasterketan. Irakurketa da Lander, ez gai izatea guiz de borroek, ez? Maila emateko, eta, nola baita azkenean, nola baitek, ez, geltzetik atera behar da, saiatu zara egitera, tran izan itekela hori, ez? Uide Brooks txar bat,
bosgarren osegarren da. Bai, beste. Joder, Ez da, ni aurten zalantza asko ditut, bai, Bismarcken zalantza leku guztietatik. Ja, bueno, nire iritzia da, Lander, ez dago inongo datu objektiborik, tipo bat dibian apila bat. Hauten, bueno, pixka foka da bai, baina apila da, Bai. Beste, Arituko liake, bueno, Gana eta Fosta berdin. Ganek oie, bai, hau garbi, oie, Gana, Fos da Sheffield, puntu ematekotan, erlojuaren kontrako saioa. Punto. Latranik ere. Eta Mikel Berger da. Oiek, Txerni, bueno, ez? Oie, bile egiten bizkari horre baina. Ez dago lanean Van Zeben antentzat. Edo ala Filipentzat. Baina, nik uste hor zalantza dela, ez que zaki zendak zalantza da, porque nik uste Gana eta Sheffieldeko dela, ez? Ez dakit Fos, bueno, Fos bai, baina Sheffield da momentu ondan munduko bigarren. Bai. Eta Gana da, Gana. Pipo Gana, Bueno, beruntza doa, ez? Gana, ez? Aipatzen nuen, ez? Pixka beruntza doa, ez? Ez dauka leheno zeukan... Hombre, gero egia da, etorri dela, ebene puloren ondo dagoenean. Bai. Dana eramaten duela, bai. Eta gero eta da Sheffield ere bai, bagarran Gana horretu dagoena, ez? Egi Ganak berak hain duen, ez? Edo beste egoraka, ez? Baita. Aipatzen da askotan, ez? Dineiz nire bizitzako datu onak ematen. Eta beste gehiago. Egia da, eta Joan Mikel Landaren gatik askotan. Joan Landa, beti agin bigarren, ja, eske Landa ditokatu zaio, behiatzea Pogačarrekin eta Vingegaarrekin. Bai. Bueno. Eta Sheffieldeko, claro, dela. Bai, bueno. Historien multzoan, hemen dugu Alaphilippe, berpizten ari dena eta berpizten ez dena ari, ez dakit, Julien nola aipatu behar dugu, bazirudien dien, ez, Romandian lehen etapan mutura sartuta zara eta egiteko izango zera, baina gero desagertu da bereze, eta Auskalo, Juli du, lideleko txirundaria, Kar, edukitxu festekoa, Demarki, Laporte, aipatu dugu leheno, Narvaez, ez, inoseko beste igotzailea eta seguraski laguntzen izango dena Tomasen inguruan, Schachmann, piztu hartzen da, ez dena piztu, baina Lipovitz, baina okerrago, baina hor da bil, edo ez da bil, eta ikusiko dugu, Dani Filipe laguntzen dena ez, Steven, lideleko beste, ez da egitez, hori daitekena ez, lehian, mutura sartzen, eta aipatu duguna ez, Lander, Trentin, Tudorgoa, joitzen zaidonek, Italiarra, Tudorren ikusia nola da bilen, eta patxoaren bat inguratuko duela, edo eskura izango duela. Hor arazoa da, nagoela Dainese. Bai, baina ez, nik zeur, Dainese iriste ez den esprintean, edo iesaldi batez hartuko duela muturra, Trentinek top boss bat egingo duela, eta paren batean seguro. Ez dakit. Iruditzek talde zaila, bost egiteko, Bai, ados, ze hori, Alaphilippen inkognita hori, Laporten ere aipatu dugu, nire ustez badala inkognita, Trentinena baita ere, eta bueno, baina beste gorda dela, ez, Joli, Kar, Demarki, Narvaez, Schachmann, pentsa Schachmann azten dela orain, maila hona emate eta topa mar bat bukaera, ez dakit, edo Rojoaren kontra bietan, ez dakit, ez, mutura sartu eta top 8, eta puntutxoak, ez dakit. Gero adibidez, Halo. asko gustatzen ziena, Joli. Gustatzen ziena, aurten ez da ze kuriosoa da. Bidea jota eta ez da bil. Ja. Joli, Italiarra, ez, logika horrekin, Longo Borgini bezala, Italiarra eta Lidl, ez dakit, eta gaina... Zugaren zegoenean, alago tale txikitan da, malda oso azkarra da. Nahi, pistone txindaria ditzen zait. Ditzen dakana klase bat, eta juna, kriston taldea junda, danak dabiltza eta bea, Zagir, baina, nire duzen zeba da tipo bat ireitekeena, eta gaina,
zerta dijua, eske dijua, etapa guztia beretzat dauzka. Mhm. Ez da katerik. Ez dut Claro. esango, ez egin, ala Filipena aldein berezuran, ba. Nik uste da Filipe eta Bageli biliko diala biak, ba, iztari, libre. Hori da, ba, zalantzea, ba. Da, ala Filipe dakan arriskoa hori da. Ala Filipe dakan arriskoa da, ba, iesaldietan sartzeko askatasuna edukiko dugula, iesaldia beti bizten diala, eta honetek da pomada. Mhm. Ez Mhm. dut ikako gala, saikapen nagusia lehiatzera, ez? Gaina lefe... Arretiko ninduke. Ez du maila erakutsi behintzat. Jo, Demarkiaren gustatzen zait, Demarki gustatzen zait. Gaina antifascista da. Horregatik egin bat, ez? Gustatzen zait, ez hori iaz irabazketa bat. Zagit, izan daiteke, zagit. Iaz esanoketa bat dizula, ez? Israelen zegoela. Israelen. Bebeina, Israelen zebilen iaz. Bueno, ez dakit, memoria zain nahi, baina. Da, ben bau dago zatxoak, ez dakit. Hirugarren egin zuen, etapa baten. Etapa batean. Hirugarren. Ongi dabil, Demarki ongi dabil. Ongi dabil, dakit. Bona, nik uste daudela talde polita, ez dakit puntu askoa dauden. Ez bain badala, aztenera esprintetan sartzen, eta dizula, kriston areirite dizula porran, hori zen etik. Eta gara Filip baita, ez? Lehen etapatikan, hor muturra sartuta, azten baldin bada top bost bat egiten, eta gai baldin bada ez zorete usteko, eta ez dakigu zergatik, eta erlojuaren kontra zazpigarreko etapa horretan ere, batxukun ibiltzen bada, ostras. Jaren kontra beti bizena. Ala Filipe jaren kontra beti bizena. Ez horretik, dio, pentsa, lehen astea, ez, prestaketa joango den, baina, egin dezak lehen astea txukun bat. Eta tokatzen bat ez du horrez, lehen postuetan eta sarkapen nagusian aurrean, puntua batzea joango da. Eta gero, pentsa, lehen mendatetan atzeatzen dela, baina, ez, 14. etapa, ez da esatetik, iesaldia eta berez hor sartzen da, eta kaso etapa ematen du, pentsa, ez. Gero izan daiteke, ala Filipe ere zeitea ez zer. Hori du dira, hori da, zailtasuna nik uste hor dagoela, ez, multzoetan, zein da bilondo, ez, puntu emateko. Gero gira da, ala Filipa dezia ibilizan turrean, eskapatan sartzen da zuen ez da. Baina eske turra eta giro oso diferente. Ados. Giroan... Eta presio maila, baita, ez? Ala Filip mediokre bat, giroan, gogoa bali madoka, eske, indizake top bost, oza, seia, sei estazpean. Porque eske, ez dago mailarik. Jende osuna da, baina ez da turra, du. Turran eskapadaetan jende da hon. Bai. Jorgenson, Manaer, Ala Filip, Matthews, oie dira. Hemen, publiko dira, pues Narváez, Simon Carr, diferentia da. Bardeaniko jendea. Nik Ala Filip Bagioli eta dago. Bai, ez. Ni xamana da hartu, hori, berpiztuko denaren seinale nahi o uste horregatik, baina ez da egiten. Lander, urreko multza azaldu beharko dio gure jarraitzaile, ez? Sorpresen multza omen da. Lamperti, Pizzi, Plap, Scaroni, Zambanini eta Zana. Nik uste talde honen arazoa izan dela saltzea Pitio. Eta ez da Valverde, entzule, ez da Valverde, Piti ez da Valverde. Da Lorenz Pizzi. Oso nada, tipa, orduan. Nepia gustatzen Plap, eta Romandian. Oso txukun. Oso txukun dira. Oso txukun. Pero, ezagit, oso talde polita da, Netzako Lamperti. Da, ni ados, baita, talde polita bai hori da. Pizzi ezak gizona azkara delako, ez? Bai. Baina, Zana bat, ez da izan gaina Iteleko txapelduna, ez da Iteleko txapelduna, izan zan. Zana orain da Iteleko txapelduna. Orain da, ez? Bai da. Izan zan.
Hori, zalantzak. Eskaroni hori, eskaroni da. Ez da idik. Pentsa, nola gaitzan. Gero, Zambanini itzulian oso dut izan da. Bai. Bueno, hor, claro, Tiberita Carusokin, ez? Eskaroni da jutzezait, ez, dabilen Astanako onena. Eskaroni gaina tipo gaztea da, hola. Eta, Beren betxekin, hola. bai, eta jutzezait, ez, osea, leku bilatzen ari dela, ez, tropelean, ez, hemenago, ez, badauka hori, ez, bitu sartzen ez hemen, eta ez da, lotxagabe, ez, askotan aipatu izan duguna, ez, jutzezait, osea, tipo bat, osea, Gertatzen dena da, demarki eta hau gertatzen zain hori ez, eta gatela perfil bat definitu gabea, ez? Adia, baino talde txikitan, ez? Perfil baten ez ez gau. Iristen badia 25 lagun, edo 18 lagun, ba hor bai. Zambanini bezala, ez? Baino, bai. Perfil hain eklektikoa izan da, edo hain polifacetikoa izan da, ba ez tezu ere destakatzen inon, eh? Da, jara, baina asko txarra ba. Ja, hori da. Creo que maila zigo, ez, aspektu danetan, ez? Disiplina, zango nuke, ez? Danetan, bai. Baina, ez, askaronik gustatzen, baina hori, puntua berritu, ez? Eta gira, akaso, landa ez dela emeste puntu izango, ez? Multu honetan, ez dakit, Pizi, akaso, bari, azkarra izanik, hortxe, ez? Esprintetan sartuko da? Igual sartzen da esprintetan. Zein, askaroni? Zein? Ez, piti. Jo, nik uste bai ez, sartu berko lukere utzet. Ja, kontua da, talde honetan bakarra esprintetan sartuko izango da, bea. Horretigan. Esprintetatik aparte ere, egin ditzakela gauza. Eske oso peligrosa da sartzen ditu. Oso peligrosa da. Niretzako, plap ere, izanetek apostoak, erlojuaren kontra onibiliko da, lan gura ondo abil, igual joten jakepen horoko egitea, dun barrekin. Zait, bueno, ez da, ni asko, giro batean esalkapen orokorra asko ditza eta lander. Baina, zeratik ez, ez? Ez dakit. Dago Pogačar, ados. Hortik aurrea, bueno, dago, baita ere, Jair Tomas baino gutxiago da, noski baina. Ez dakit. Zait, Margarren. Ba, ez dakit. Nik uste Roman diaguntzara sakepen orokorra lehiatzea, Ez una asmatu. Ja. Baina, azte dugu azterketa bat, zait. Orlander, datu bat badezpada, hemen ari garala izenak eta aipatzen, esan, behiran abilela, ondorengo taldeok oraindik ez dituztela bai ez datu beren txirundariak, dira Polti, Alpecin, Education First, Bisma bera, Grupama, eta Arkea, eta dio pizigatik, ez? Dugun informazioen arabera, o lehen zerrendaren arabera, badoaz, baina ez dituzte bai ez datu oraindik, gainontzeko taldea bai, baina ipatu ditudan horiek oraindik ere taldeek ez dute bai ez datu nola baiten, naiz eta gogoan izan, azken egun arte, zugazen da, aurkezpen eguna, nio moduan ostegun izango da gako sortzerrian, aurkezpen ondoren izango da lehen zerrenda ofiziala, pentsatzen dut, baina beti da ondaitek aldaketa txikiren bat. Esan nahi duena gaurtik, osteguna bitartean, taldea jongo dira bai izatzen beraien sortzikoak, eta papizirena hemen, bai, politia izango izateke ez, Lander tropelarentzat, papiziez izatea, ez, azkenean, zerrendan, eta horrek nola baiteko, jokua, ez, ba, egoko luke, ez, Ikustegitik, olako izarra nik uste behar diala gina honetan. Baina, egia da, oso desitxuratu da hola, amarmen. Ez dela sorpresa, sorpresa. Bai plat, node, B batekin, Nik uste pitikiko dela, ba, igual, emeko iko gehiak, edo. Jende desente da tozka besteak ere. Bueno, gerta daiteke, pizi ez izatea azkenean, eta orekatzea, multzo, ez? Besterik gabe, kontutan izateko. Eta gainontzean, Lander, besteak multzoa, ez? Horri multzoni ekin aurretik eta amaitzen joango garen ez laizter, gogoratzen nahi dut,
eta okerrezpaldi banago bintzat, okerrezpanago, berriro diot, oraingoz bintzat, Euskaldunik ez dugula espero. Giro honetan. Bale, nik uste datu esanguratsua dela, ze Espanez oker, denbora da, giro batean Euskaldunik ez dela izan. Nik ez goratzen girorik Euskaldun gabe. Nik uste datu esanguratsua dela. Besterik gabe, epatu nahiko nuke, eta, bueno, dakizu moduan betiko Euskaldunen puntuak eta bar. Espainiarak ere ez egin ez duen, lau, bost. Ba, bueno, batzu bai, ez, oraingoz, bueno, Juan P. López aipatu dugu, Sánchez, bueno, hori inosekoak, ez, Pelayo eta Torres, Rubén Fernández, Kofidisen, bueno, hori etxek, ez, uste du, azkarren nabile, begira. Baina hori etxek lirateke, baina bai, pentsa ez. taldean, bueno, gozatxoa bat, Boden, Alex Boden horrekin zune oso itzuli polita, margarren ditu. Gotzaile polita da. Gero Cepeda, klasiko bat, Chávez, bueno, Simon Clark, zen asko dago. Egoan kustiu hori, arkeako hori, fantzako karritan da oso debitzen da, Cepeda baita hemen, ez du baipatu, Cepeda. Dago Mateo Fabro, oso... Debot, erlojo konta Debot, Fiorelli, nire gizona azkarra, beti hartu izan dut, eta puntutxo ematen du. Bai. Fiorelli, Filippo Fiorelli. Bueno, 8garren eta 10garren, ez pentsa hemen, ikarazko puntu pila ematen du, baina, bueno. Hofstetter hemen da baita, Kanter, ez du bat ningo. Sander. Lipovic, aipatu dugula, Lander. Sander, zean, Romandian, ez duen joan enkontrako ditu. Zein markatu? Sanderrek. Bai. Eta mitxe dago. Bai. Pero Mas Kanter, astanako sprintari izan daiteke? Izango da, Zerrete inbergoik. Ela gutxi etapa dira ditu. Dion Smith, hirugarren izan zela, aurrekoan. Dion Smith. Bai. Gero, Benjamin Thomas, erlojoaren kontra baita txukun biltzen dena. Gero, Pelitzari bargianikoa ere, tipo hori ere horreko txukun igotzen da. Zaiteke ere aukera polit bat. Bueno, Astanako Velasco dago, ez, hemen, Simone Velasco. Eta ero, Van Poppe, ez? Zenbora ze sprintera egin Ba, hoxe, Van Poppelekin. Ez dirutzen... Abat egin dago. Bai, Lipovic ez duz sprinter sartu benik. Eta ero kuriosoa da, dago Walship. Pero, claro, Caleb egon dakate. Orduan, Walship teorian behintzat, dijua, Caleb egon laguntzea. Jende pentsatu horrenik loton dagoela, akaso ez, eguan, eta ez dute bedore jairekin lotu ez. Edo ez dute espero, kale eguanek, igual kale eguan bidatzaile lanetan izango dute den, ez dakit. Ba ez. Nik uste hori zuzenduko dela, denborak zuzenduko dela, Lander, nik uste Walshade. Eta ero dago hemen, beste bat, Torsten Traen hori ez da zaiona da, tipo hau, Bai, gustatzen. Artu izan hori dute, baina erori izan da baita... Ekidituela gara... Bueno... Gero Tronchona, izan Almeriako klasikoan osondo... Bai, uste kinaren baten hartu izan dudala. Gero gozatxoak bueno, asmatik behar da. Bueno, Bernon hartu erko litzake baita ez, Israeleko egon da ez. Zein? Bernon, izan Bernon. Bai, tipolena gero... Azparea. Zudaren zegoen oso ondo zidin da hain, ez da egin. Bai, baina, bueno. Izen horiek ez. Bai, azkeneko taldean ikusten dut dela puntu asko, baina adibidez, Walshid hartzea izan daiteke oso erabaki kaskarra. Gero, Lamezu gaipatu. Lamezu gaipatu, bentra medaiela, benturgari. Bai. Eta nintzen pentsatzen, Chris Hamilton, ez? Baita, hemen dugula. Bueno, ez da ja intxuku, baina, bueno.
Eta bestea, ez da esan beharko UAEko ez, Grosscharner. Ze hor, Grosscharner elojoaren kontra ondo hil daiteke, eta pentsa daiteke Lander, zunduko ideak, izan daitekela ez, UAE talderik onena ez, Giro hontan. Zer daiteke. Hore, puntu begira, hori ere, hortxe dago, ezta. Gero, Pigantzoli hori ere hipofina da, Baude gozatxoak, Gero, Hofer dago hemen baita, baina, esan dugu ez, Dainese izan da sprinta ez dakit. Bez, igual xeden tankeran ez. Ez dakit, bai izan daiteke zalantza ez, Tudorren zeinen alde egingo duen, irutzen Eguenen kasuan nabarmena izango dela. Ez dakit, Dainese eta Maihoferen artean zalantza izan da, kaso Maihofer sartzen dela non baiten. Bueno, ez dakit. Bera Inesenek garbi da. Baina, diot. En fin, hola xin Lander, ala, zer egitzeko edo... Hain guztete, a ver, bueno, Giro guztiak ez da bikutu eta politak eta etapa batzu basista botatzekoak, ez? Bueno, exista bota eta ez, puntuan ez jartzen dituzten tropelakoek eta begiratu ez. Etapa bat, ikusiko dugun, Kobilli, Fabro, Fiorelli, Frigo... Euskaldunik ezean, bueno. Ja, pena, tío, pena. Hori gaina izango da, ez? ETB-ko entzat, ez? Fermin eta Eskiden entzat, ez? ETB-en ematea Giro eta Euskaldunik izatea bertan, bueno. Pello Bilbao, balego, Pello Kistontur egiten izaten hemen. Ondu dira, Hartze honekin? Baina logikoa ez, taldeak Pello turrera mateaz. Nik zalantzak egin izango. Bueno, kareraz, gu disfrutatuko duen bezala, eta... Eta esaka bere. Hori da, animo guztioi, larun batean esan da bezala orduia posutxian, eta lehen itzulia handi polioa izaten dugu Giro honetan, eta adi izan, hurrengo gunetan egunatuko ditugulako, entzulariak eta besterik gabe. Animatu zuek eta zuen inguruko guztiek parte hartzera eta gozatzera. Lasterat eta ondo segi.